Egin jeko anai. Joan den ostegunean atera zen kartzelatik Javier Salutregi, 7 urte terdiko zigorra bete ostean. Egunkari bateko zuzendari izateagatik, Europar Batasunean preso zuten bakarra. Egin egunkariko zuzendari izateagatik atxilotu, epaitu eta espetxeratu zuten. Bere etxean erantzun die berriaren galderei. Euskal Herrian, baina pein, falta zaigu, zelan esan, espazio bat egiteko kasetaritzako, euskal kasetaritzako espazio nazional bat, ez? Zer da hori? Jo, oso zaila da hori esplikatzia, baina, bueno, baina adibidez, Katalunian bere kasetaritzak oso desberdinak dira. Madrilekoan aurrian eta gure aurrian bebai, eh? Eta orduan da katalanismoa edo estaki zer, bada, independentak orain, independentismoa Katalunian kasetaritzan artean onartzen dute. Eh? Baina espainolak inoiz, eta hemen inoiz. Gau bakarrik, bueno, hor dabil berria, hor dabil gara eta beste batzuk bebai, baina jode, kasetaritza orokorrean korreo eta besteak eta hori, ez dira independentisteak, dira monarkikoak ez dakiz zer, espainolak dira. Eta bere realitatea da espainolako realitatea, La Pantoja eta ez dakiz zer, eta bestea. Eta hori, jode, hemen sartuta dago, eh? Aixea hemen, hai, horrela. Eta orduan, ze gertatzen den horrekin, ba, bueno, gu izta, ikusten dugu, ba, hori tertulianoak, gu ikusten dugu bere kolumnistak nola diren, eta nola diren, ba, espainolak baina hutsak, baina, eta ez da gaizki izatea espainola, zuk espainola bazara, ba, espainola zara, baina gu ez gara espainolak, eta orduan hor txoke handia, kalte egiten dute. Hor nabil, eta eurakanera ba, bere garaian, eginen garaian, egon zinean ba, isilik, eta ganera hori, da, ematen motiboak Maior Orejari, eta atutxari bebai, eta besteari bebai, ba, ekartzeko bere poliziak eta bere armak, etortzeko eginera, eta ba, izteko dana. Guri, egunkariri bebai gerotxu hau, eta ez dakit, ez dakit. Lehen esan duzu, epaiketa iritsi zenean zupeintzat nahiko argi zen eukala. Bai, oso argi eta garbi, bai. Egon zen, ea, bueno, bere azken finean oso argi eta garbi ikusi nun. Bueno, ni eta beste batzu be bai, baina ez danak, eh? Eta arduan, ba, nik izan duen, jode, hauek dira, bueno, apurtzeko dana, eta bueno, bere objetiboa izan zen horrela, eta garrazonek, ba, tamales, ba, bueno, egin duena, ez da? Eta orain doa hortikan, la izquierdakin, eta progresista, eta ez dakit Argentinanen, eta Txile bebai, eta dara, bueno, claro, konpensatzeko bere bizia, bere antzineko bizia, ez? Bai, eta maitzeko, bueno, lehen esan duzu, akatsak, eta egoera politikoa Euskal Herrian behintzat ondo ikusten duzula. Bai, ni oso positiboa naiz horretaz. Bueno, kritikak, bai, eta gauzak txarrak, bebai, baina onak bebai, ona bebai, gure itxasuntzia ordoa, astiro, ordoa, enfilatzen, enporatzen, ondo, eta, bueno, eta, jode, jendeari izan behar dugu, ba, ona dabiltza, ondo dabiltza. Eta, kontxo, joder, ez da inerreza aldatzia inbeste, eta hori inerziak, eta besteak, denborako inerziak, eta injarrak, koño, ona zeuden, baina aldatu behar dugu orain, akomodatu edo ez dakizer. Eta ez aztu, baina, bueno, beste gauza egin behar dugu orain, eta hor indarra guztiakin egin behar dugu, eta kontzientzia nazionala euki behar dugu. Kontzientzia nazionala hor zaiatu eta, bueno, zaizoitu eta, bueno, hori indarra guztiakin, eta kontzientzia nazionala hori sartuta bebai, egon behar, ba, gure ideia, amnistiaren ideiak, independentziaren ideiak hori hartzia oso ondo, ez? Eta ez desanimatu, ze gure etzaiek
Ola, nahi dute hori, ez? Desanimatu, zelan, zure, berak erabiltzen du berbo bat, aditza bat zelan dan, desistir, esaten dute, ez? Desistir. Eta hortzen dabiz, eurak, baina gu, kontraren, hori kontraren bilibar dugu, bai.